Bedenkatua zu emakumeen artean, ta bedenkatua zure semea zuk zure fruituz bihurtzen diguzue bagaldua, negarrez diren denentzat zabaltzen duzu zerua. Bedenkatua zu emakumeen artean, ta bedenkatua zure semea Egiaren hitza entzunarazi digunari, osasunaren berri ona jakinarazi digunari, aintza eta ospe ari. Bedenkatua zu aita, Kristorengan bedenkatu gaituzu eta. Goratu dezagun jangoikoaren errukia, Maria Graziaz bete duen errukia. Goratu dezagun Maria, izaren zerbitzaria. Senide maiteok, bederatzi urreneko 3. eguna burutzera biltzen gara Mariaren ondora. Gure esperantzari indarra eta gar berria opa dio. Itxaropenik gabe ez baitago bizitzerik. Bizitzeko arnasa behar baldin badugu, bizitzeko eraberean esperantza behar dugu. Esperantza dugu arnasa. Esperantzak eta esperantzak bakarrik irekitzen gaitu bokazio eder horretara. Eta guk esaten dugu Kristo dugula gure itxaropen. Maria gaur Jesus bere sabelean eramaten ez ezik, jainkoaren nahia maitasunez egiten ikusten dugu. Berari begira, kanta dezagun gogoz. Ona mirabe, ustizapaka, gertarekizu, esan bezala. Dobatzu zentza bizi direna, jaunaren legean dabiltzana. Bedenkatua zor jauna, erakusten izuk ezarria. Zuk ezarrietan izango dut nere atsegina, ez ditut ahaztuko zure hitza. Irekitza zure begia, ikusten izaten zure legearen bidaria. Arroz nabil lurrean, ez ezkutan eri zure agindua. Argi nazazu zure legea bete dezala, bihotz ez gordetzen zara. Urrundu nere begiak muskeria ikustetik, emaidazu bizia zure bidetik. Bete zaiozu morroioni izemara, etorkizuten lehizuk esana. Aintzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Hasieran zen bezala, orain eta beti, izatietan, amen.
Izapala, gerta begizu, esan bezala. Maria hatos, bai maite dudala jauna zure legea. Hori da egun osoan nere gogo irauzea. Zure aginduak etxaien aldean zuen gauekin, beti baitaukat Zur naiz nere irakasle guztien aldea. Zuko txeginak iraultzen bai ditut barnea. nire sena agurena baino handiago. Zure arauak betetzen ditudalako. Zuk erabakitik ez naiz saiesten. Zu bainan zu irakasten. Zur gertatzen naiz zure alabengatik. Bide makurro dut horregatik. Argi da zure izan nere oinentzako. Argitasun nere bideentzako. Oihukarako dizu, salban azazu. Zuko txeginak gordeko ditu. Bake handia zure legea maite dutenentzat. Bat ere oztoporik ez da haientzat. Bizina dira bizizu forestestu. Izan bekizkit zure erabakiak hortan laguntzeko. Aitzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Hasiera zebezala, orain eta beti. Gizatietan gizatietan, amen. Maria hatos, zatiganduak, zarbatzera, zure semea, Kristoren gana, zuzen zera. San Pedro apostoluak idatzitako lehen gutunetik. Bedenkatua jainkoa, Jesu Kristo gure jaunaren aita. Bere erruki handiak eraginda, bizi berrira birsortu gaitu, Jesu Kristo hilen artetik piztuz. Horrela, itxaropen bizia daukagu orain, jainkoak guretzat zeruan prestaturik duen ondarea jasotzeko itxaropena. Ondare hori ez daiteke ondatu, ez zikindu, ez zimeldu. Zuentzat ere prestatua du jainkoak. Honek bere ahalmenaz zaintzen zaituzte. Azken garaian agertuko den salbamena irits dezazuen fedeari esker. Maite duzue Jesu Kristo,
gaurdaino ikusi ez duzuen arren. Eta ikusi gabe berarengan sinetsiz, esan ezin alako pozez, poz distiratxuz, beteak zaudete jadanik. Zeuen fedearen helburua, zeuen salbamena iristen duzuelako. Jaunak esana. Bedeinkatua izan bedi gure jaun Jesu Kristoren aita jainkoa. Hala hasten da pasarte hau, gorespen batekin. Jainkoaren handitasuna eta bere ekintza miragarriak aitortuz. Pedro apostoluak jainkoaren errukiari esker bizi dugun itxaropenari arreta jartzen dio hemen. Jainkoaren maitasun eta onginai neurri gabekoa nabarmentzen da hemen. Kristau bizitzaren oinarria da jainkoari eskerrak ematea eta haren lana gorestea. Errukia dela medio, jainkoa bere seme-alabei bizitza berria eta itxaropen bizia eskaini die. Gure eguneroko bizitzan ere, jainkoari eskerrak ematera bultzatzen gaitu egi honek. Bai pozik gaudenean, bai zailtasunetan ere. Kristoren piztuera, Kristau fedearen erdigunea da. Hemen, Pedrok itxaropen bizia aipatzen du. Hau da, ilezkortasunera eta jainkoarekin betiko elkartzera bideratuko gaituen itxaropen bizi eta aktiboa. Kristoren piztuerak gure bizitzari norabide berri bat ematen dio. Ez gara bizi itxaropen hutsal batekin, baizik eta jainkoaren promesetan oinarritutako itxaropen biziarekin. Horrek indarra ematen digu gure eguneroko borroketan eta gure fedea sendo mantentzera animatzen gaitu. Haundi ezten du nere anima jauna, pozaren pozez daukat nere barruna. Jainkoa aitaren eskatamena, ikusi baino mirare horren ezerrestasuna. Dobatzu deituko naute gaurdanik izaldi guztiek, handiak egin bai dizkitan guztiduna. Santua da haren ezena, eta haren errukiak izladiz izladik, beldurtio betekana. Bere besoaren indarra erabili du, buru arroak zuntzitu ditu. Botamitu bera militan eztika, eta gora jasotitu eztereza. Ondasunez bete ditu goze zeudena, eta eskutzik bidali asko zutena. Bere gainartu du Israel bere borroia, errukiako goraztaiona. Gure gurasoei arrazien izemana,
Abrani eta ondorengoei betiko esana. Aitza aitari eta semeari, eta Espiritu Santuari, Hasieran zen bezala, orain eta beti, gizaldietan, gizaldietan, Senideok, ez dakigu itxaropenik gabe bizitzen. Eta gure bizi ezina handia egiten da. Eska diezaiegun jaunari berak sortu digun egarriarentzako asetasuna eman diezagula. Esperantza eskatuz esan dezagun, jauna, emaguzu itxaropena. itxaropena. Jauna, zuk ezagutzen duzu zure Elizaren ibilbide zail eta apala. Begira ezazu gure pobrezia eta berenka ezazu Elizaren ahalegina. Fededun guztientzat berri ona zabaltzeko adorea eskatuz, benetan esaten dizugu. Jauna, emaguzu itxaropena. Jauna, zuk ezagutzen duzu gure familia askoren nahia eta ezina. Hainbeste ahalegin seme alabak ezten, eta orain ezintasuna nagusitu zaie. Nazareteko familiaren poza eta leialtasuna emaiezu gure sukaldeei. Gure familientzat itxaropena eskatuz esaten dizugu, jauna, emaguzu itxaropena. Jauna, kaltetuen zauri mindua ikusten dugu, kartzelatuen askatasun egarria, gure familien normaltasun nahia. Zailak egiten zaizkigu justizia eta adiskidetzea. Jauna, gure mundu honentzako bake handia eskatuz esaten dizugu, Jauna, emaguzu itxaropena. Jauna, munduan zehar herrialde asko ikusten dugu etxita. Nazio askok bizi duten gerra kezkagarria. Afrikako herrien miseria luzea, herri aberatsen injustizia. Jauna, gure eta zure mundu zauritua gogoan ditugura esaten dizugu. Jauna, emaguzu itxaropena. Jauna, zuk badakizu itxaropenaren beharrean garela. Zuk badakizu itxaropenik gabe ez dakigula aurrera egiten. Zatoz gurekin, eta emaiozu gure itxaropenari odol berria. Erori gabe, zure erreinuaren lanean saia gaitezen. Hala eskatzen dizugu, Arantzazuko Andre Mariaren otoitzez, eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve. A te clamamus, exules Filiae, a te suspiramos, gementes et flentes, y la lágrima rumane. Ella ergo, advocata nostra, y los fugos, misericordes oculos, ad nos compete. Jesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium consente.
Otoiz gure alde jainkoaren amadone horre. Jesu Kristoren aginduak irabazi ditzagun. Maria bitarteko, jainkoaren grazia lagun dakigula beti. Amen.